Badakizue Orioko aurrek hori koloreai, aupa Orio kolorea esate dutela. Ez da posible. Urdina, gorria, berdea eta aupa Orio. Aupa Orio. Eta bideo horiek txakurran merendola, txakurrai kriston ansiedadea sortzen, jartze jotelako tarta bat aurrean, baina zorionak kantatu arte, ezin dute, da txakurra da horta denak, zoriona, a ber, ez da pertsona bat, txakur bat ez da pertsona bat. Hoi da nik uste gai interesgarria, kotxetan zeri buruz hitz egiten du jendeak. Bueno. Nik nire kotxeko elkarrizketak grabatuko balia, Euskal Herritik alde egin behar. Beste txiste bada hor, Has estado. Bueno. Gero programa kenduko digu, la normal, es que normal. Hau, bita piku da, naiz irratia. Datorrela pikutera. Mirari Martiarena Iraola. Hola. Hola, Mirari Martiarena. Bueno, hola, Mirari. Egunon. Kaixo, egunon. Bueno, egunon arratsaldean emititzen da. Bai. Zapantaila gabeltukea bain. Claro, bai merda jun eta eman edo bestela hola utzi, beltzean. Baina, bueno, behin hola elegante xamarrein dezutela, aprobetxatu, ez? Oixe. Erakutsi. Pantalla. Bueno, izan liteke irratiaren historiako hasierarik onena. Segurazki, bai. Dana junintzaigu, bueno, bain. Baina, bueno, gu hemen gaude. Gu guaindik ez gara jungo, ez? Edo ontako bakarrik etorria. Gaizki hasteko? Ez. Ondo bukatzeko etorria. Printzipioz. Presentazio bat genuen, baina olako hasiera kaskarrarekin ez dakite... Esan barko dugu ez? Bitapiku gera? Bai. Zu bat? Txen, a ber, ondo modatuko dugu. Testua zan. Hau, bitapiku da, gu bilok bi, eta pikua zu. Mirari Martiarena ongi etorri. Datorrela pikuetara. Bai. Eta presentazio gisa, ondo? Ongi, Formula gisa. Formula gustatzen zaizu datorrela pikuetara. Pikutara izango da, ez? Pikuetara baino, pikutara. Pixat pedante jartzen zenean. Zakite, ez datorrela pikutara, bai. Oraingoz, ezta? Oraingoz, bai. Ez dut uste izango nahi zenik, baina nik Zebila euskitzekin atera nun, Alegia, deialdi berdinean, gainditu genuen, Xabier Euskitze eta biok Zebiko esamina, orduan. Horrek ematen dit, katxe pixka bat, uste, Euskal Herrian. Diotenez, Xabierrek ez zuen lehenengoan gainditu. Oi, ja. Ez dakit. Zeinek esan dizu hori? Hori ezin da esan. Iturriak ez dira aipatzen, ez da? Hori da. Baina kontua da, bigarrenean ez ote zuen atera edo. Diote. Nik badakit deialdi berean atera genula. Orduan. Ez dakit bere lehenengoa edo... Nik lehenengoan atera nuen. Hori badakit. Zure lehenengoan? Nire lehenengoan. Xabier Euskitzek ere atera zuen. Hori da daukagun datua. Beste guztia espekulazioa da, eta gu ezkea buloen aldeko... Ze hortan jarriko, ez? Bullen aldekoak, bai, DJ Bull. DJ Bull beti alde, bai. Hemen Bullen oso fanakea, eta horrek ematen digu aukera ere Bullekin sartzeko. Orduan, gero galdera da norrez den Bullen fana. Bai, hori ere egia, bueno. Ez dut ezagutzen nola inor esaten duna DJ Bullen kontra ezer. Ez, DJ Bull akatuko nuke entzunda, noizbait, batez ere, zeakaitatatzen duena, jotzen du dultzaina edo, orduan bai. Ze gaizki dagoen jarrita izen hori, dultzaina. Bai, a ber, dultzaineroek entrenatzen dute, edo ensaiatzen dute... Mendian, pentsatzen dut. Indor, ez... Hoi hartzunen frontoia, meintzat. Eta ensaiatzen dute tapoia jantzita. Ja, instrumentu bat, tapoia jantzita ikasi behar bedezu. Bai, zuk jo eta entzun nahi ez tezunean. Hoi da, horrek pixka zerpentsatu eman berko lieke. Bai, eta dultzaina izena jarritzuenak ere. Bai, dultze gutxi. Osea, bueno, urrutitik, igual, akaso. Bueno, Bull, aparte, ezkea gaur, Bullekin gehiegi sartuko. Printzipioz ez. Ez da intentzioa. Vale. Suertatu daiteke? Bai, claro. Bai, beti. Programa hau ez dakigu nondikan jungo da. Bakigu nola hasten dan, gaizki? Bidoirik bakazute? Dakagu, hemen folio bat apuntatu da dauzkat folio bana. Eta dokumentazioa ekarri dugu, Mirari Martiarena Iraolaren Wikipedia imprimatuta, ez dut irakurri egin, oraindik, baina uste osatzeko daula gaina, edo eguneratzeko bintzat gauzatxe batzeko daude. Bai, guk ere entzulei eskatzen diegu, eta
eskatuko digo mesedez, Wikipedia aldatu egin behar dela. Muitu egin behar da. Datuak sartu egin behar dira. Bai. Mugitu Wikipedia. Goatzezea aznarri hiltzutenian Twitterren, de repente... Ez dakit. Ez? Maravilloso izan zen. Baten batek Wikipedian aldatu egin zuen eta jarri zuen hilda zeula. Eta fue un político español hola Ja, dena aditz guztiak aldatu behar dira, baita ere izen denean. Bai. Baten batek hori editatu egin zuen eta ordu erdiz aznar hilda ontzan Twitterren mentzat. Eta Wikipedian eta Twitterren. Hastaka sortu zanta guzti, kriston bulo egon zan, jendeak Pray for Jose Mari eta hola. Ja. Qué fuerte las fotos las han censurado eta holako zeak eta jendeak bola asko mantzion eta egon zan holako. Ez zitzaidan iritsi. Ez, hori oso Galdu polita. egin nuen. Ze urtetan izan tan hori? Orain dela 15 bat urte, akaso? Bai, holako zer. Mirari jaio gabe zeon Bai, artean. guk ez dugu jendea horta animatuko, aznarriltzea, osea, bueno, zea, horta ez dugu jendea animatuko, baina... Alegia, egiazko gauzak jartzera Hori animatzen da, duzu. bai, komeni. komeni da, bai. De repente, Hortako, Mirari bai. Martiarena iraola, Euskal Zirko Trapezista da, ez, horrelakoa. Ez, orain Bueno, goz. ez dakit egin dezun, Ez. ez. Zirkoarekiko harremanik edo? Gure zirkoa ikustera joan izan naiz, Euskaldun bueno. on bezala. Umetan, gogoratzet, oi hartu nola zirko etorri izana, eta eraman egin dutela, baina hola ez dutela berezeki... Eta atera zintuzteten, zintuzten Bai. bai zirkotik, hori ez dago Bai. gaizki, bai. Bueno. Zintuzten bertan utzi, hori ere ondo dago. Bai, baina bueno, kontuan hartuta bizitza zirku bat dela. Ze polita. Ez dakago efektorik? Ez, baina efektuak sartu marko Bai. ditugu. Bai. Hemen jarri beharko genuko bibolintxo bat, edo... Bai, bueno, osea, los payasos de la tele, baita ere, zirko. Zirkoan referentzi bat, hoi da, baita ere, los payasos de la tele. Baina hori da Dokumentako. zirko ez dakitzen guzti. Esan nahi, ez dezu Bai. inoiz ekilibrismorik egin, Ez da malabar nere morik, fuertea, ez da Ez da- payasokeri batzuk esatea bai, baino... Ez teo aipatu, baino badegu gai bat gaur. Bai. Gai bat, bai, egia Atako da. deu, hemendikan pixka batea, aurreko gonbidatuak utzi zigun, ez dakigu zer dan, ez dugu irakurri, eta gero zuk bukaeran zuek ere. ezagizute zer den, gomidatuak bazekin zein zetorren? Ez, ez, berez, orain dela gutxi enteratu da. Eta esan du, Vale. aproposa, esan du. Beldur pixi bat ematen dit. Neri, baino- bai. Asko. Baina, bueno, horta bueno. etorri da. Dinamika hori da, osea, irikitzen dugu aurreko konbidatuak utzitako gaia, irakurtzen dugu... Bueno, ez dut ezer asmatu ez dare, oi? Ez osea, berria, ez da, ez da berria, ez da ez guasmatu, eta... Baina zirkoan partea. Bai, noski. Eta gidoirik abiek etortzearena. Imaginatu gaia zirkoa dela. Ez dakit, irikiko deu? Bai. Bai. Bueno, benetan ez dagula irakurri. Iker Gurrutxagak utzizun gaia, entzuten, hori komeni da mikroaren ondoan egitea. Vale. Entzulek Ondo asko inbetortu. sartzen. Bai. Bai, plastikoak mikroaren ondoan, bai, oso ondo funtzionatzen du. Asko gustagarria. Bueno, ba. Bai, Irakurri bota. dugu, Bai. mirari Zerora utziko egin dugu. Egin dezaket irakurri, nik nahi etena esan ez. Gain behin. Inventatu, Ara, eta zer baina esango du zirkoa. Orio zergatik da ezaguna munduan. Bueno, ez nuen espero gai hau, baina zer esana badakat Orioi buruz. Inork ez zuen, espero Iker Gurrutxagaren txobinismo hori. Ba honengatik. Orio zergatik da munduan, ba oriotar batek esango dugulako Orioi buruz itzengo dugu. Hori jei. Ez? Orio. Bai, Orduan, ez dakite beste ezer esaten da, haupa Orio. Bai. Nik egon nintzen goatzet gaina zen sari banaketa bat, eta irabazizun Orioko aldizkariak, eta aterazien ordezkariak, eta esan zuzen, ez dakigu ze esan, bueno, haupa Orio. Sari bat jaso ez duta, haupa Orio. Pixa gehiago, ez? O sakondu, o Orioren... Vale, Orio zergatik da ezaguna, ba, Jose Luis Kortagatik baitare. Baitare. Ez? Referentzia erran. Baina, ez zaizu, Orion referentzia beti izaten dela arrauna eta banderak eta zeban Eta Goenkalean grabatzen zela. Baitare. Mobidak Kanpokoak, gero, Kanpokoak. oida, gero Tolosara jontzela, baino Goenkalean, osea, Bai. arralde, Arralde... Orio arralde zen. Oida. Bai. Ez? Izango zen. Bai, baina niri beti atzaka pixkat ematen dit, beti arrauna ateatzen dutela, eta beti banderak eta zaizer, eta igual Orio bazkaltzea zuaz, eta bixua pixkat lehorra zeon. Ja, baina zenbat bandera oskazutea zuek, ez? Ja, bai. Zer gauzatako Zuek, erabiltzen dutela. badakizue Orioko aurrek hori koloreai, haupa Orio kolorea esate jotela. Ez da posible. Ez da, Hombre, badela amatxo, posible. Benetan ez.
Bai, aupa horio koloria. Nahi iruditzen zaitu, Bai. Urdina, gorria, berdea eta aupa horio. Aupa horio. Ja, nola lortzen da Bai. kolore laranja, ez da? Ba, gorria eta aupa horio. Aupa horio. Bai. Eta iruditzen zait, oi? Osea, eske ez dakat hitzik adierazteko. Mutututa gelio naiz. Aupa horio koloria. Ja, bueno, oso interesgarria, baina ez zate munduan zentrua. Ez zate kolorimetriako zentrua. Baina Aupa horio. behar bada, horregatik da Orio ezaguna mundu mailan, ez? Pantone ze hortan, badaukateklako kolore bat. Bai, baina, bueno, kontu da, arraunan historian, hasi zienean konpetitzen herriak beharen artean, astero, zozketa egiten zutela koloreena. Ara. Alegia, Orio ez da beti horia izan. Baina gero, esan zuten, oazen ja pixka jartzea, estandarizatzea, bakoitzak ze kolor, ezagize, eta Orio esan zuen. Gu Orio ean ez, horia. Hola ez dugu asko pentsatu behar. Oso original. Ze koloria den. Bai. Osea, ondo bideratu zen, hola Baina, pentsatu barri gabe. Horiok jokatu izan du arroxe, ze bai. Bueno, ez zuten izango igual jantzi ditegi zea, oiez? Eta arroxa, berdez eta igual, berdez, eta zea. Baina, gero, santzutenean, ezin dugu aste bururo edo kompetitzen dugun bakoitzean hola ibili, eta bakoazen ja jartzea. Eta batez ere, arraunean asko izartizten dalako, eta klaro, jantzizazu bestiana, ez? Aurreko Ze, asteko ez dut uste- kamiseta, garbitu ez dutena. Gero, keteikoak berandu iritsiko ziren, eta esan zen, zuentza marroia. Ze marroia, kolore bezala, herri unifikazio edo bateratze bezala kolore marroia bezez aukeratzen. Koloretan berez marroia laranja oso iluna izango litzake. Hau da, gorria, aupa horio, ilunduta. Beltz pixikatekin. Beltz pixikatekin, akaso. Bai, Ja. osas marroia zeitxusia. Mikel, muituko ez mesedez... Berriz. Atención. Atención. Orio, baina oriotik azalduko ya. Zea, Bai, pentsatu dut, esan dugu, ez dago, Gero- ez daka salbapantaziliasik, ez du saltatu. leno zirkua ipatu dugu, eta gure zirkuak beti egiten du egonaldi bat Orion. Bai, baina Luzia, gaina. Bai, ula 3 aste edo 4 aste edo udaran egoten dira, orduan horregatik ere bada. Gozategigatik ere. Horietarrak aldea. Bai. Bai. Hombre. Ez dut behin planteatu Euskaldunak ziala, eta jazta, osazian, ez dakit, Euskal Herriko talde bat. Osa, Ja. taldea, esango nuke. Euskal Herriko taldea, bakarra, gozategi. Nungoak zian ere, osa, ez dut Ez planteatu. Oriotarrak. Eta ez dezagun naztu Benito Eta Lertxundi. Benito ere, bai. Benito, bai. Benito, etzela jun bere omenaldira, Oriok bandera irabazizulako. Eta zeon, kontzertu omenaldi bat prestatuta... Benitorentzat. Bai, Benitori Benitoren... omenaldian. Bai. Eta etzan jun. Getxo, edo ezakit non, eta justo Oriok irabazizun kontxako bandera, eta esan zuen, nire nahi jungo. Eta Orion gehatu zen. Balantzan jarrita, getxoa jun, edo Orion parranda egin, etxean... Baina ezakit, daude ezagitzen bat euskal kantari, mugitu dienak zuri omenaldi bat itxeko. Zure aurpegi dago kartel baten, getxon, Bai. igual, Nik bueno, noi de getxo esango nuke. Holako baten. hau, beste efektua sartu hartu da nuke, mama edo horrelako horren bat, bai. Ez dut apuntatuko. Bueno, mirariri helduko diogu, heldu ez fisikoki, bueno, dokumentazioa programa honetan egiten da... Wikipedia imprimatzen zue, Imprimatu? eta gero sobre la Tinta marcha baldin irakurri. bakau. Eta... Koloretan, Koloretan. Koloretan, Bai. Bueno, eta urrengo gonbidatuarena atzeko partetik egingo dut. Aprobetxatu. Baina, printzipioz, horrela, oihartzun 1986ko abenduaren sortzian, Bai. zubilan, jaio zenean. Bai, ama orginan egunian. Oso ondo. Nere urte betetzea beti da, jai. Bain Jendiak, nere urte betetze eguna jai hartuko egun berezia da. Oso modan jarri da hori, Ez du gizajoa zea. Bai. Jaioa zea, aste egun buruzure batean, jai hartzen. Azaruan erdikaldean, edo. Zakit, Triste, abenduak astearte zortzi. baten. Nik abenduak zortzialare lan izan dut beti, tabernan eta bar. Bai. Baina, jai hartuko etzen ere urte betetze. Bai, baina ze espero du jende horrek, besteek ere jai hartzea? Claro, Berarekin egoteko, bai. nola? Hoi da, lanea ez da emateko pastak eta ez da emateko ezer. Eta eskakeatzeko beste modu bat iruditzen. Aurrezteko modua da. Bai, baina Bai. zaitezu, imaginatu, astearte baten zure urte betetzea da, eta azaroko astearte triste baten, euritxu baten, zure urte betetzea da, eta jai eguna.
Bai, zitzezu lo. Bueno, sare sozialetan inbidia eman, la perlajun, argazki Ja, bat eta bai. zure oinai. La perla. La perla jun bakarrik. Bakarrik. Bakarrik Hombre. aspertuta, eta ezin argazirik atera urrietan zaudelako. Ja, es que... Ze... Ez dakat bat esan. Bokadillo Gero bajan. gaina, abenduak zortzia jende esan, hoi da, konstituzioan eguna. Ez, konstituzioan espainolan eguna da abenduak 6. Ojo, Orduan, oazen- mirari, ama virginan alde, espainolan kontra jartzeagatikan, ama virginan alde. Bueno, a ber, azteko mirari izena dut. Orduan, Bai, hori bai. esan nahi dut, Bai. nere etxean komunioko argazkiek, oaindik leku handia hartzen dute. Ez zintuzten espero, akaso, o... Zer, ez, zu- bai, baina hor dago nere aman, ama Virginia favoritua, mirari, milagrosa zela. Gero ikizun eraitak istripu bat, eta orduan nere ama juten zen milagrosa kapilara errezatzea Hernanira, eta hitzemantzun bere lehenengo alabai, aita ongi ateratzen bazen, mirari jarriko ziola izena. Horregatik dut. nik, Spoiler, eh, atera zen, bai, ongi eta atera hemen zen. mirari. Eta nere gurasoak milagrosa kapilan ezkondu zien baitare, osea, Oso. milagrosa ama Virginiak gure etxian edo nere aman bizitzan, zer izan dut, nik mirari dut Mira, izena. gure gurasoak iratxeko zean eskonduzian, eskerrak ez zean hortigan jun. Bueno. Bestela, iratxe zu edo, bueno, ni izango nintzake, iratxe, Gizon jaia zinen. iratxe, zera, mutilen... Iratxo. Iratxo. Ostras, iratxo. Wow, hoi, iratxo iriarte. Argitxo, ez dela? Bai, holakon bat. Ojo, iratxo eta argitxo. Ikastolen elkarteko maskotak. Venga. Wow, amatxo maitea. Guk esan izan deu, gure gurasoek izena jarri dituztenian esan zuten. Zeintzuk dira tipikoenak? Tendrin tropik. Venga, Iñaki, eta bigarrena Mikel, eta hirugarren bat izango balitz, ez dakit, Claro, patxi, edo izango gugea, litzake, ja pixkat tipiko izateko. Mirari, Arantzazu, digarrena, eta nerea, gaztena. Ui, Guadalupe espero nun, baina Ez, beste izen batzeon aukeran, eta nereak esaten du, eskerrak etziaten izen hori jarri. Ja, ama virgin gutxi gelditzen zian hortikan, dignidade pixkat bai, ematen Esan dezunean zure amaren ama Virginia zea guztokena zala mirari, top bat Milagrosa. dauka, top iru dauka. Ranking bat, Hombre, pues, milagrosa eta arantzazukoa, bai. podioa. Eta zerren arabera da? Esan, Hoi ja ezakit. Nahi puntuazio batzute, sistema badago, bea edo? elkarrizketatzea etortzea. Mira, zuzenian o- dok, ez. Baina, osea, ranking bat izango luke... Bueno, nik uste, eta gero bakoitzak ez, bere herrian arabera, ero bere zean arabera, eukiko itxula, ez? Hemen, zea Donostima, Carmenak, zea aldezarrean da ongoia pila bat, pentsatzet, eta Carmen, Carmele, oiek? Carmena... Korore, bai. Bai. Ba, ez dakitan ubikazioan arabera, Ja, zerren bai. arabera, Ez? Eliza gustatzen zaizu, no ez? O, ez dakit, o... Pentsatzet, gero, kostan baitare, Madalenak ospatzen dien herritan, zema Maialen, Malen daude, ez? Bueno, oieke hor daude. Gure gurasoen aitzakirik ez dago. Orduan. Ez, baina, bueno, Iñaki azpeitin pila bat, ongoia, pentsate esan inazio batik, eta... Antiguotarra, ez dauka, oza, ez Ja, dauka bat ja, zentzurik. Antiguan zein dago, ze Eliza dago, Sebastian. Mikel Lagoa. Mikel Ah, Lagoa. ez, San Sebastián San Sebastián San Martín, baina Sebas, igual. Sebas, Jose Juanes, bai. Pues ya. Iratxo Sebas, hor, gustatzen zait, zein komposto ez dela, hola, politia elegante, eta batez ez Madrila jutetzeanean oso ondo. Bai. Idatz ez, Ixa X, Ja, señor. Starbucksen, Ostras, Starbucks Starbucks. eskupa zuan, Ja, naiz inoiz Starbucksen, egon? Orduan, Gu estare. ez Ni dakit bai. nola idatziko luketen, nire izena. Balakigu Starbucks idazten. Pentsatzet, jakingo nukela, bai. Bai, Starbucksek badaldakin ere izena idazten, hori da Hori galdera. da, kontua. Spoiler, ez. Ni bai egon naiz, Madrilen bizi nintzala, eta noizian behin juten nintzen, eta zaten, oain lujo baten emangoet, eta gastatuko ditu 6 euro kafe puta baten, eta, baina, bueno, Eta nire izena gaizki idazten. Bai. Eta orduan, hor kamarero bat zeon, bizitzeko bate gogorik gabe, eta nombre Iñaki, Iñaki, Iñaki. Eta hola iten, ikusiet idatzita, kurekin, bueno, karekin bate behin argazkiatean nion, batek ondo idatzi zidanian izena, eta, negar malkoak pentsatzen. Emozioa, Bai, baina jarri date danaterik,
Baina bakizu zein danak atxa? Zein? Zenela esan, zen da zure izena, Aupa Orio. Bai, hori izan Aupa behar. Orio. Ai, Aupa Orio jakingo dute, Bai, eta Bai, bai, sukaldian baten bat. Horietarren bat beti da, hortikan, ez? Beti horretzezu baten bat. Bai, seguru bai, ez? Lizarrako Esaten zuna- jendeakin gertzen zaigu, ama Lizarrakoa da. Eta Aupa Orio, bai. Eta- Lizarra neongo da, Orioko norbait. Orioan, Ez? bai. Eta banderan bat, balkoen Bai. baten. Ba, enlaiz fijatu, baina seguro baietz. Ez Ba, uste. Ez. Bilatuko da. Orion daude baita ere harri jasotzaileak. Harri jasotzaile eskola bat Orion da, ostolazatarrena. Ostras, kontzeptu hori. Hor, udan ostolaza oriotarra da. Ume-umetatik harria jasotzen ibili dena, eta bai. Hori edo arrauna zen, orduan, Bai. igual median bizi baldin bazan, Bueno, bai. portua urrutik gelditzen zitzaion. Ez, kalekoa da, bea, baina aitare harri jasotzaile. Ah. Orduan horrek ere pentsatetera egingo zula, baina Orion eta zarautzen daude. Harri jasotzaile eskolak gaur egun. Harri jasotzaile eskola, ojo, Hombre, teknikek ezi berko ezu. Bai, ez? baina kontzeptua neukan buruan, gozategin jaiotarria bezala, ez zait okurritu ez dut hortan pentsatu, eta harri jasotzaile eskolan teoria ere emango da, esanet, klaseak izango dira, danak fajakin, danak eserita horro, Magnesioakin. Eta magnesioakin, arkatza ondo heltzeko, eta, bueno, ez dakit, harri jasotzaileek nola helduko duten. Hombre, zenbakiak arkatza. ikasi beharko dituzte. Bai, Jakiteko baita, zenbat pixuko harria. Ja, zenbat altzazu. Claro, porque bultua ikustezu, baina zenbat izango da. Zenbat eta, pixatzen du, bai. pues horregatik idazte. Jota, iritsi klasea eta, azterketa sorpresa, olako harri puxka erdian, da me cauen. Eta jaso ondorengo, oiuak eta ensaiatu, eta kauen diosak eta olako, ez? Igual, ostras, batze polita iruditzen zaiten. Irudi hori ez dakit buruan dakazuten, Bai. harri jasotzaile txiki pila bat. Eta dana Iñaki Perunena txiki-txikila, hola, eta baina bizarrak inetan. Bai. Bizar eta guzti hortanak, hola txiki-txiki, eta... Salto gelan, Bai. Buah, marabili. Dios, bueno, hori jo. Badukagutze zer. Baina dana oso folklorikoa, ez? Zer? Oain artatea dana bentzat. Gero, gozategin bideoklip batean, Mikel, pantalla. Orioko nadet patroia zena, Bai? eta salsamendi uste azaldu ziela, Oriok gozategin zea batean, bideoklip batean. Bai. Bai, bainola etorri zait. Bueno, bideoklip. Folkloriko. Bai, Bai. oso folkloriko dana. Pentsatzet, ez? Bai. Bueno, ez egongo dakit, da traperon ere- bat edo ere espero, no? Edo horrelako bat. Eltxororen bat, dendariren bat, erizen Badago bat. hegazkin pilotu bat baita ere. Txen, a ber. Hori nola dakizu. A ber, bai. Bibazueken aterazelako, eta, karo, Xabier Sukia, bibazuekeko aurkezlea, Bai, oriotarra da, oriotarra eta da. hori kontatuzun, nola gonbidatu zuten, orioko bat, hegazkin pilotua aterazula karneta edo denalakoa, eta nola avionetakin, juntzen, orio gainea, eta ama zehola behiratzen, eta ikusten zunean, avionetakin baserrira hurbiltzen naizela amakorrika sukaldea sartzen zela, eta oso historio politia kontatu zuten. Bai. Baina pilotua da, baina esanet gero... Ze galdi moteiten ditun, ja ez dakit. Ja, ez Avioneta dakigu. badakala Claro. bai. Horion baten bat, egazkinez muitzen dala badakigu. Honekin Gero- ulertzen dut, piloto eskolak daudela ere bai ez? Osea, Bai. behin... Harri jasotzaile eskolan gaineko pixua da. Gero, badakit, oriotarrek baita ere parreiet zietela zarauztarrei, turista jute zaizkizue, eta etxe bizita gareste dituzuet, ez dakize, eta iritsi zaiela, behai ere bai. Eta aiakoak guain, isil-isilik, bazpare. Bai, hoi da. Inez, aia. Bai, bueno, horitarrek parrasko diote inguruko herri askori, batez ere, banderak direla eta zaizer, eta inguruko herriek ere horiorekin daukaten erlazioa ez da oso garbia bezala, ez? Nik zauzko launak badauzkat, Ja. eta ze hori joan Ni hori joko festeta jun izan naiz, usted? Kustodia, San Nikolasak, abenduan hasieran, bostean edo usted dira. Nik santua kontrolatzen jut, ze nik atekizizea 6. maila arte egun nintzen, orduan. Fana naiz baita ere, jakitea santuak noizen, eta San Nikolasetan. Zuk eta zure arrankina dakazu orduan. festekin. Festekin, ez da. Bueno, netzat, oain azken urtetan top down festa da, bastan darren biltzarra. Oh, bai.
Bai, niri lanean Hor topatu izan geha gainea. Ez? Bai, esango nuke bai. Bai, bildu ginen. Azkeneko urtetan behintzat bai. Bai, lanean tokatu zait beti, baina bai, egon izan du naiz, eta ze giro daukaten, eta ze basateak dian janariako batez ere, eta edariako. Bai. Hartzeit uste 3 behi, hola, erditik moztu, eta suta botatzei uste. Eta, torri jendia, ze basakeria da, bai. Eta, baina, basakeri maila hortan, dago, bai jatea, bai edatea, bai dantzaitea, bai parranda, bai dana. Ez dakate neurririk. Bueno, denetik egongo da horre, baina bai. Osa, nik gustatzen, azkeneko urtetan jun izan naiz, eta... Neurtu horiek, iskutatu ingozian. Bastandar lehenengoa etortzen zaitena burua, bakizu. Tartalo. Zein xegone. Baitu, Mikel Goñi. Ez que neurri jazai zinaten da. Mikel Goñi guain erran imizi da. Aitu? Bai? Hoi izan diate. Olintzen beita ere, bai, ez? Esango nuke? Ba, ez dakit. Igual elkarki mizi. Bai, bizilagunako. Bakizu zain dan onintzen beita? Bai, nere nagusia da. Ah, bitu. Ba, jolas bat dakau prest zuretzako. Eta hau deitzen da, zeinek ematen dizu, nazka gehien. Kike Amonarriz, edo onintzen beitak? Ezin ez aukeratu. Justo bi hauen artean? Horregatik da zaila. Nazka gehien, baina eske justo kiken... Deskartezin barreko da baina. Ez da hori otorrik eta horietako bat aukeratu horrezu. Ez. Eske oso zaila da. Horregatik da joku bat. Bueno, bera llebak eta gezurra dela. Bai. Bueno, gezurra edo. Claro, bueno... Gezurra ez joku bat. Bazpare, kontuan hartuta, onintzen beita, nire jefa dela. Eta Bertsozale elkarteko lehendakaria, eta ni naiz Bertsozale elkarteko langilea. Jarreko etola. Ez emate nazkagatik, baizik eta, bueno... Zure lanpostua mantentzagatik? Bai. Orduan, esango zenuke, Kike Amonarritzek nazka gehiago ematen dizula, onintzen beitak baino. Bai. Hortxe dakago titularra. Bai, Wikipedian sartzeko moduko, hor modifikatu ingo dugu. Kike guaki ez baina. Baina, guain zalantza txikiak eukiko ditu. Da, guain izango, Hain deituko jote, elkarrizketa Kike, eta zuk esan zeno nazka ematen izula bez izan mango. Segurazki hau Kikek ikusiko du. Kaixo Kike. Bai, Kaixo Kike. Eskuaina Kike pesarka bat. Beste proposamen badaukat, eta... Ordo nauekola. Bai, baztertu ingo ditu momentuz. Bai, oso urruti zeraman bazpara, igual jolastu ingo dugu. Guk badaukagu arazo bat, arazo pila bat dauzkagu, baina... Oixe esan behar nizuen. Tara konkretu bat daukagu, neria, akaso, elorrieta urdangarin efektua deitzen diot nik, eta da, batzutan adibidez, hitz batzuk konfunditzen dituzunean, eta pentsatu egin behar dezunean, zein dan zein, esan aurretikan, ez? Mikelek lehen esaten zuena LR, ezkerra, right left, pentsatu egin behar dezula. Neri inglesez gertatzen zait, before eta afterrekin. Bai, aire bai. Nei afterrekin ez, after bakizu dela taberna ja bukatzezuna. Nei aldean zait. Bai, iristen bazea, nahi sekula iritsi, orduan. Oida, edo... Nik... Naiz, parrandeteko egunez, bueno, baina geho ja, bengo izeko ordu biterdik aldea, ja, begia txikitzen haste zizkit, eza, nik, ze hostia ineiz hemen, ni etxean ejoa. Zaitet, aio. Bai, oza, zeiten dit, jende honekin. Nik nire bizitzan, esate izuet, egitan, 5 kaupa zengo, nitula. 5, eta dara jarraian. Ez dut. Baina, eta tokatu zaizkiten azken kaupasak dira, lanagatik. Baina, ez du kontatzen. Baina, hola, parrandan atera eta gozaltzea jungo gea, ez dakiz, ni naiz iristen. Eta gozaldu ondoren, kalimotxa bat, ez. Ni jabe, inola, ordu biter ditan, ez naiz, begiakola txiki jartzen zaizkit, eta ez da... Baina hori da, 40 urte inberdituzulako, ez bizi guztian izan da hori hola. Baina, afterrekin kontrako gertatzen zait. Afterrekin pentsatu inberdet. After ez aizter, eta before argi daukat lehenua dela. Orduan, efektu hori, deitu diogu elorri eta urdangarin efektua. Zuk badakitzu desberdintzen? Bai, mote. Bai, baina pentsatu indetzu pixkat, ez? Ez. Argi daukatzu? Bai. Bai, zein dan after eta zein dan before? Zango zeniguke zein dan Mikel Urdangarin, zein dan Eñaut elorri eta?
Hau da Mikel Urdangarin, eta hau da Eñaute Lorrieta. Oso seguru da, ez dakinik, Bai, ez dakit. Bai. Nien naiz fiatzen, Mikel Urdangarin eta Eñaute Lorrieta Hau da, desberdintzen duten ikinontatik pertsonekin. idazten dizut, eta hau da ilargia. Gainera bestia. Ez da abestu berdi. Hau da abendua, Eta hori iraila. eta hau da izea. Honek dakizki lau akorde eta honek 6. Ondo da. Hone dakizkin eske izenak, Goiana eta gaur ikusi dutan eta olakoak. Bai. Eta gero ilargia ja esan dut, ja ez daizkita kanta gehiago buruatzen, kentzazpenak edo lorretanak. Aizea ere, bai. Aizea, bai. Baina, aitzea gauza bat izan daiteke, ere. Bai, malen, baitare honek baka, Malo malen. pertsona bada, bai. Norbeak bere tara daka, Bai. Bai. Ba, niretzako pertsona berdina da. Bai, Bai. ikusi dituzu noiz bait batea? Ez. Ez dira publikoki... Ez, dueto Mikel Urdangarin Eñaute Lorrieta. Bueno, konbidatu bile, ea posible duten, ea kuadratzen Ea zein duten. agertzen da. Ez que zintzun etorri. Zintzun, eta... Buelta Eta zuk eman, nola eta... dakizu. Hoi da, bai. Eta, ui, WhatsAppa Ai, bat Mikelek iritzen esan dit, edo, zea... Bai, komuneanoa, Bai. eta orduan Mikel dator... Hoi da, hanek idatzi dizutaz. Bai, nire komuneanoa, eta Bai. Eñaut sartu, eta hola. Niretzako pertsona berdina da, Barakaldo eta Portugalete Eta herri Sestao berdina bezala. Osea, bai. Hor beste txiste bada hor, Has estao? Bueno. Gero programa kenduko digutela, normal, eske normal. Nola ez digute ketan jo. Hau zer da bigarrena? Oraio. Bai. Joe, bigarrena, ongi. Beira, ja Pertsonaia nolako izan. pertsonaia kanpoan dauzkagula, joko badaukagu ordenean jarri. Eta gaiari helduta, izango litzake Orioko gaiari helduta, Bai. orokorrian, Oriorekiko afinitatea edo markatuko genuke? Oriokiko afinitatea. Edo Orion gaupasa bat egiteko posibilidad gehiago dauzkan pertsonaia. Beste laguntxo bat atako deu, ez? Beira. Honek ere aukeraren bat eukiko du. Bai, Mikel Goñek beti irazteko aukera ditu. Eta honek ere gau pasa politak eta ditu. Bai, Orion, gaupasa gehien egin dituna seguruna. Orion, Bai. Bull. Bai. Bull gaupasero. Bueno, Bai. onintza eta kike nahi baldin batzu kendu, porque, bueno... Ez dituzute gaupasa egiten ikusten Orion? Ez dakit, Nik bai, Benitokin fijo. Orduan, hau... Baina, Ai, ama, mai baten eserita, hola, ardo botila bat eta gitarra batekin, horrek gau pasatzela kontatzen du? Bai, claro, gaua pasatzen bada, gau pasa da, berdin du zertan, gaua lo ere pasa Lotan daiteke. ere pasa daiteke. Gaur gau pasa indeu, Bai. Oye, erra gau pasa. Gau pasa egunero. Bai. Baina... Afinitate gehiago, orduan, Bull number one, jarriko genuke. Bai, Bull lehenengo, Kike bigarren. Gero... Kike bigarren, ojo, gau pasero, Kike bigarren. Kike gasko hitz egin, Orduan, hitz egiten... Baina jendea eliminatzen dijua. Bai, baina, bueno, gero, bentsatu jarriko etela Kike, Mikel Goñin aurretik. Jarriko etela. Mikel Goñik herri behar du. Baina hau da, beriste aigotzea bezala, oxigenoarekin, oxigeno gabe, bau berdina, ez? Bai. Oxigeno gabe. Gero, onintza, eta hauek bate, empate teknikoan. Claro, hauek batea dijoazte. Zuen arabera, pertsona berdina bali madia, hola. Bai, orduan, mirarien rankina Orion gaupasa egiteko aukera gehien daukatenak, goitik bera, Bull, number one, bigarrena, ojo, Kike Amonarriz, bai. Mikel Goñi irugarren, bronce. Hola, Osea, podioan bai, baina justu guztu. Onintza enbita, eta gero Mikel Urdangarin Lorrieta pertsona berdina da. Horri zen bateratu bat igual asmatu berrezute, Bai. Planeta hartua dao, Eñatu Urdangarin, ez da esateko horretxa. Bueno, bentsatu. Urrengoai inber bai zute galdera hoi, ba. Bai, berez, bi argazioiek fusionatu inberko genituzke, agian, eta jendeak erabaki ez dela. Hemen alare ikusten da, produkzioan da dirua da, hola, hau material hau ez dela... Hombre, naize... Hauntzaren gaberdiko ez dula. Hau ez da oi hartzun, baino dirua do. Bai. Oi hartzun izan gabe, eta hori izan gabe. Ojo. Hori honek diru egongoa. Hombre, hor, aginan daude gehiago anguleroak, orduan. Anguletan ibiltzen dira, baina hori hongo ja, pentsatzet. Bueno, daude, edo zeuden, edo... Bai, hongo ja. Nei, kontatu diate, nik janun azkeneko angula, igual, 30 urte izango zen. Ja, ezagit. Nik lan egin un taberna batian, pezera batian zuen, mostradorian angulak. Baina, hola, maskota gisa edo? Bai.
karri zituen beste kamareroak anguletan ibiltzen zen, eta karri zituen da pezera batean hortxe ez zeuden. Eta jaten baten zenieten, o? Ezakin nik ez nien kaso egiten. Baina mundu guztia, ala angulak. Komunean egon gozen baten bate, baino. Por cierto, maskoten inguruan, maskatoreik bai, edo animaliarik bai, etxean? Etxean ez. Etxean ez. Alegia, Serio ni jarri da, bizi naizen mirari. etxean ez. Etxean, animalirik ez. Ez. Ni baserrikoa naiz. Vale. Orduan, gurasoen etxean badaude. Baina daude pabelloian. Vale, etxetik kanpo. Kanpo. Ditugu txakurrak, zaldiak, behorrak, oiluak. Baina, gero, maskota bezala, alegia, egunero zaudelatzea, dea txakurrak. Guain, olentzerok ekarri dugu San Bernardo berri bat. San Bernardo berri bat. Bai. Hola, etiketa eta guzti. Bai. Blisterrakin. Bai, izena du nahi. Santu zalea dia, Beitu, San Bernardo, Bai. San Bernardo, San Bernardo bat, Santa Mirari. bai, aurretik bakagu beste bat. Orduan, San Bernardo, bai. Tokila badokazute, bai, baserrian. Bai, orduan, San Bernardo bat. bai, orduan, Nahi. etxean bizi dien animalik ez dakagu. Katuak ez dira sartzen? Ez. Ze azkar eta ze serio esan Ez que niretzako da gai bat, azken urtetan eta jende aserretu jezait, eta nik dakat bakarrizketa bat txakurrei buruz bereziki, eta bakarrizketa hoi inunean, jendea altxa taju nintzen. Gaur egun... Txakurrak atein markotzitu, no? Gaur egun da on joera hoi txakurrak seme-alabak eta katuak seme-alabak bezala tratatzekoa, eta nire umia da, jende hoi oso gaizki dao. Oso gaizki goaz gizarte bezala. Jende horrek bozkatzeko aukera dauka, eta bozkatu ingo luke, txurruna. Pakmari, segurazki. Baina horrekin asko aserretzen nahi, zura, da gai bat, eta badao, jendea, eske, beraiek veganoak dielako, obligatzen justela, behaien txakurrak eta katuak veganoak izatea. Eta jende hoi, ez da hola burutik ongi, animaliak gaizki, osea, tratu txarrak ematen nahi da, animaliek, justo txakurrak eta katuek, aragia jaten dute. Bai, proteina asko. Eta pentsu veganua ez da txakurrantzat. Ez. Guzti ez asko aserretzen daun kontu dela. Neire bai, Nik ez dakit hori joan, txakurrak eta katuek ze jaten duten. Arraia zuruna, bixuguan sobrak. Baina ez dela, juten nahi zaigula hau eskutatik. Nik ez dut ulertzen, nola sarte dituzten nuen, Jesu Kristos moda da, txakurrak sartzeko dendetan, edozein denda motatan. Eta gaina utziten da. Eta aurreko baten denda baten neon, arropa denda baten. Eta bi txakur, karo, eskez hau bakarra egongo balitz, baina bi txakur zeuden eta burrukan hasitzean. Karo. Eta... Horregatik ez ditu nik neriak eramaten. Hori da. Eta gero... Txakurrak mendian hobeto daude. Eta gero... Claro, beste zea dago, txakurra sabiatzen dela bestia. Claro, engantzatzen. Eta ez da lekua igual. Eta gero, zuzaude terraza batian, eta teatzei zute kalamare razio bat, o kroketa razio bat, eta urriltzen zaizu txakur bat, usaitzea, janari hoi, nagusiak, ez du ez erriten, bai, iten du, molestatu. Ez da noa biratu erten, iten du, molestatu. Zein da nere kamara. Oida. Eta gero, guri gertatzen zaigu, emakume gertatzen zaigu, hilekoakin gaudenian, etortzen dira usaintzea, eta zuhor, zaude hor txakurrakin, eta nagusiak izan du, gustatu injozu, ez, gustatu zaio nere pototako odolan usaia. Bai, guztitza os, bai. Lekuzkanpo, txakur bat hola etortzea. Bai, ez, utziozu ez, osea, lotu, txakurra lotu, kalian lotu. Bai, eta gero eskatzen nahi da, nik ulertzen dut, albaitariak eta garestiak diela, baina seguridade sozialean sartzeko. Ez? Gizarte segurantzan, da nik izaten, oso ongi, osakidetza desmantelatzen nahi dia, eta baini pagatu beharko zure zakurran konsulta baitare. Bueno, txakurrak kotizatu beharko du. Karo, pues dakit. Ta jendea da oso beldurtuta robotek aginduko dutela, baina aginduko dute txakurrek. Ja, agintzen dute batzutan, askotan. Agintzekotan katuek. Bai, berditzait. Baina, eta gero, autobusian jutia eraman daitekela txakurra zurekin, besotan eraman bertzu. Claro, nik imaginatzen, nire San Bernardoak 80 kilo hartzen junian, Donostiko lineako autobusian zakurra besotan hartuta. Bai, claro, igual hortarako harri jasotzaile eskolara jomarko zu. Baina legea gaina aldatu egiten da, adibidez, Renfen uste dela, txakurra eraman behar dezu, bozalakin, lotuta, eta zaitzer,
pertsonako bat. Euskotrenen bi eraman ditzazkezu bai. Ja, eta orduan poliziak nola justifikatzen du hoi, txakur batekin jun behar badu, ja bidia. Claro, nik moitu ditut, osea, trenian sartu ditut, baina jartzen naiz bizikletan txokoan, eta hola, osea, ez dakit, mendira bat sartu, eta bueno, txakurrak pixkatola raro, baina, eta ni xina baten, eta normalian lotuta eramate ditut, eta pototaren bat usaindu barro aldin badute, tira iteiet. Vale, eta guain esango dut, beste egia handi bat, etxian txakurrak dituzten buruz, edo katuak berdintzen, baina, bueno, aserretu eta juningo naiz. Txakurrak, zuen etxiak, txakur usaila du. Hori egia da. Eta esaten duna ez, eta gastatuko du ambientadoretan ez da izan bat, eta inziensuan ez da izan bat diru, alperrik. Txakur, usaila, egongo da. Baina batemateko horri kontraiten dio? Bai. Benetan? Ez nire txen, ez nire txakurrak ez du usaintzen. Nire sofan ez dago hilerik. Bai, eta nire puzkarrek ez dute gaixi usaintzen. Planteamendu berdina da, ez? Zu ohituta zauden usain horretara, ez? Usain horrek ez du usain txarri, ez da txarra. Ez, zure txakurrak ez dute usaintzen, eta euria egiten duenean, ez dare. San Bernardoak nola usaintzen du euria egiten duenean? Fuerte. Fuerte. Ja, eta gaina San Bernardo da etorri zenean, claro, txikilena, txukaldean euki genuen deindun kakapila, zaldileainako kakapila, usai bat zedun, jendeak nola daka, hau, etxe barruan. Eta erakutsi beharra, eta ezagize, bai, guk erakuste dugu, baina, bueno, azkenean libre daude, eta ez du lan hoi, ez? Baina, iruditzen zait, eta gero zu lanea jutezea, eta batzuk ez dituztela animaliak ongi tratatzen. Alegia, nik uste, esamin bat inberko litzatekela, guraso izateko bezala, txakur bat eukitzeko, Guraso karneta nik proposatu nuen aspaldi, baina puntukako karneta, bueno, hori ja existitzen da, zerbitzu sozialak dira, eta baina aurretiko karneta bat. Guraso izateko, animaliak izateko, evidentemente ere, baina pertsona karnet bat beharko genuke, hor? Eskola berriak zabalde barretuko, Harri jasotza eskola badao, piloto eskola ere bai, baina... Bai, guain pertsona eskola, txakurre eskola badao, orduan, bueno, bai... Baina behartuko zenuke. Ez dakit, baina iruditzen zait batzui... Eskutatik juntzaigula orokorrean, gizarte bezala, eta orduan hor bakandik nire... Guda, pertsonala. Ez ez da guda, nik bakit etxe batean edo pisu txiki batean ez nukela. Eta kaleatea, eta ikuste ditut umian baino txakur gehiago, eta errealitatea hoi da baitare, ez? Bai. Eta jende hori esaten da, eske nire txakurra bakarrik ulertzen dit. Zure txakurra bakarrik ulertzen badizu, problema hundi badakazu. Eta zuk uste baldin badezu, zure txakurrak ulertzen zaitula, problema oso hundi badakazu. Eta txakurro horrek ez du zurekin bizi nahi. Behartuta bizi da. Bai. Zurekin, ze aukera eukiko balu, aspaldi alde ingo luke. Eta bere familia galdu indu, zuregatik, baitu intzenulako, lagunik ez dauka, eta lagunak ikusten dituenean, da patioan bueltaka da biltzan kartzelako presoak bezala. Hombre, bera, kointzitu indeu, bai. 5 minutu ekin egon, eta txea berriz. Orduan, esate dut txakurra duen jendiak eta txakurra paseatea dateatzen duenak asko ligatzen dula. Ez zait, variantokatu ez dara, baina... Nire kasuan, ez. Ez, gaina ez. Nire, nik txakurranakan, daukat ratonero bat, 14 urte ingoituna, Raider, 14 urte. Katara eta gazta. Bai, beti esaten da, zenbat urte ditut, amalata, laizter hilko da. Pertsonekin hasi beharko guneka, esaten baitare. Zenbat urte, laroita bost. Laizter hilko da. Bueno, 75 bete ditu bain, da, gutxi falta zaio. Bai, zarra da, ella laizter hilko da. Txakurrekin hoi oso, eta iruditzen zait gusto txarreko komentario bat. Bai, oso. Orduan, edo, ez dugu esaten, edo pertsonekin esaten astegea. Eta nikotu zibiliko nintzake, zenen txakurrak ulertzen bazaitu, ez? Hori ere. Be aukera, nik esango nuke, beti. Ez? Gaina, txakurren adinaren gauza hori oso lotuta dago, edo jendeak lotzen dut tamainarekin. Ez? Ratoneroak, hauek asko bizi dira, eta ez dakit, pastor aleman badakatzu, edo boxer bat, edo horrako bat, hauek, behatzi urtekin hasten dira zehatzen, ez? Eta orduan, tamainan arabera, Iker Gurrutxaga baldin badator, bueno, zure tamainarako,
Ja, nahiko bizizea, ez? Oida. Nahiko bizizantzea. Gero, matematika ere jakin behar da, bider zazpi, Claro. jakin behar da, hori, Bai. imaginatzen txakur eskolan erakutsiko dizuela. Bider zazpi, baina Bider ponderatuta. zazpi. Claro. Chihuahua baldin bada, igual da, bider, ez da ditzen bat. 7,0 bi. Edo 6 puntu zer Claro. bat, edo horrelako bat. Ze Chihuahuak asko bizi da, eta Chihuahua zarrak, Guk euki genuen arratu izakur bat, beltxa, oparitu ziguten ja zarra zelako. Zan ziguten, bueno, ja zarra da, eta Ja. ja mantzazue, mastin Gutxi bat falta zaio. erosi genuen, eta hau ja hemen traba iten dut, eta ja mantzazue. Eta zarra zelako zen. bai. Gurekin beste 14 urte intzitxun. Jo. Ezeo, ostia, hau? Da, zenbat zituen Ez dakigu. Ez dakigu. Eta hiltzen, da kriston pena, Hombre, eman 14 zigun, urteren ze beha zeonian gure etxean, beltxa zeonian gure etxean katuik etzeon, gure inguruan, denak eusiatzen zion. Eta guain ditugu deizen makatu. Gaina, ezin da zehaztu txakur baten adina, zeren ez dakigu noiz jaio dian zehazki, eta jendeak inventatu egiten ditu behin urte betetzegunak, la hostia, da. Ne txakurrak egiten ditu abenduan 23 urteak da. Bueno, eta bideo horiek txakurran merendola, txakurrai kriston ansiedadea sortzen, jartze jotelako tarta bat aurrean, baina zorionak kantatu arte, ezin dute, da txakurra da horta denak, zoriona, a ber. Aurrentzako tortura bat Ez da pertsona bat. Txakur bat ez da pertsona bat. Jo, baina denbora bider zazpi pasatzen zaio aurrea, ez? O nola? Bai, eta ansiedadea Eta ansiedadea zazpi ere, bai. Ez daki. Orduan, bai, osea, Bai. txakurrekin nago pixkat. Bai, baina ez txakurrekin, baizik eta txakurrak horrela tratatzen dituztenekin, Bai, hau da, bai. dendetan sartzen dituztenekin, dendetan, arropa dendetan, claro, pentsa txakur bat sartzen dela, nire, Bustita. nik bideozkar ratonera bat eta border collie bat. Border collie, borderra da kolia baino, baina jatorra, oso jatorra, oso simpatikoa, eta odolestatutako pototak izugarri gustatzen zaizkio, por lo visto, porque juten da, ai, qué cariñoso, cariñoso, ez utzi igotzen. Eta pentsa, horrek botatzen duen hileakin, Arropa denda batean. arropa denda batean, batematek txandal txuri bat erosin nahi baldin badu, eta dana hilez beteta baldin badago. Bueno, negura kondo. Bai, baina, bueno. Oiero este maezu, Honek berotzea rebajan bat, zaitu, ez? eta bai, txakurran hilea. Bai, txakurran hileakin inda dago. Ez? O sintetiko da, bueno, No, sintetiko. azpitikoa, goetxetik zein beste. Claro, alde erantziz jantzi behar gazen, gehiago, goxatzeko, ez? Reversiblea da, ez, orain bai. Jantzi Gauzat esako dizuet, gaia etzian txakurrak, Ez, Oriotarra. hori- Bai, baina, bueno, horioko txakurrak izan litezke, baitare. Ezagit. Oriotxoko txakurrak bereziak izan dira, Hombre, txapela hori jagin ibiliko ya, eta... Bai, orio kolorekoa. Aupa orio. Aupa orio kolorekoa. Aupa orio. Bai, bueno, bukatu horretikan, 10 minututxo galdetzen zaizkigu. ez da? Bukatu, gauza Bueno, asko galdetu nahi nizkigu. Bai, nik listan badauzkat gauza batzuk galdetzeko. Abilezia baliogabeak, adibidez, oso esateko erosoa ez den esaldi bat. Osea, zertako Abilezia balio baliogabeak. Badaukazu baten bat? Zait iruditzen hola... Ez, ezta? Hori paso ingo dugu. Bueno, Bueno, okurritze baldin bat zazizu. bi aldiz menzu. Jendeak asko galdetu digu, hori esaten dezunean, ez ditzu Bai. inork galdetu. Jendeak asko Bai, galdetu bai, digu. bai, oida. Sare sozialetan galdetzen Lagun dezue. bateka esan dit, Bai, asko galdetzen zute, Bai. zein esate, ez, gure movida da. Nola jasten dituzu galtzerdiak eta zapatak? Esan ez ze ordenetan? lemitzi galtzerdiak eta keo zapatak. Ba, ez dago gaixi. Ez? Baina jantzi behar dezunean, zein da orden Erantzuna, zehatza, zurea. Beti orden erantzun zehatz osona. batakazu. Bitu gaur hasi naiz galtzer. Lemitzik, bai, galtzerdia jantzituz, gero jantzen naiz goiti bera. Goitik bera, Es que badago esamalde bat erderaz, un hombre que se viste por los pies, oinetatik jasten den gizona. Gaur lehenengo Zuek galtzerdia gizona. jantzitut, bai. Eta, gero ja Ostras, bukaeran barkatu imaginazio asko, eta irudi hori ikusiet, mirari galtzerditan, biluztik, esaten, pixetan hijo. Bai, Lehen da bai. galtzerdik. Bai. Eta gero ja beste guztia. Bai, edo, bueno, kulerok eta galtzerdik baitare. Eta zaitezu, galtzerdi bat eta zapata hori, edo galtzerdia, beste galtzerdia, zapata Ez, eta beste zapata. galtzerdiak, gero, Pilak. bai. Lehen da biztia seguratu, Bai, zapatak ez ditute jantzten, etxetik atea arte. hippie oitako atzea.
Hippia ez, Oniutxik zuazena. ni naiz pertsona txukuna, eta orduan kaleko zapatakin ezin da nere etxean ibili. Aztego, oi. Ez que bere etxea, jongo. Osea, ezin da zapatakin ibili, txakurra kanpon gelditzen dira, katurik ere ezin da sartu. Ez gaitu gonbidatuko. Beste galdera bat, ze ordutan afaltzen dezu zuk etxean? Nik, 7 erditan. Oso Amatxo ona. maetia, zertzea, frantxesa, osea, Bai. Mira, beste rafaga bat sartu beharko genuke Frantziak egunak. Ze ordu da, nik ordu batetan bazkaltzet. Behan duguaz, ja. Bai. Kriston goxe, baina ulertzen dut, sartzen ari zaion mala hostia. Ez da programagatik, Ez goxeagatik da. Ez, goxeik ez dakat, baina gure etxian, Bai. gurasoekin, eta zea, ordu batetan bazkaltzen da, beti. Eta berdin du ze egun den. Ordu batetan da gure etxeko bazkaria. Mirari zure txakungunez bazkaltea egun. Eta gero, neguan ez, baina, neguan bai, baina udan ja ez, baina neguan ja behin pabelloiko lanakin da daudenean, eta ezagize atxaila bat hor pabelloitik, eta ja, 7:08 afaldu. Bai. Sortzik ja berandunez. Eta, bai. Eta behatzetako sukaldea jasota, Oso, no. Gure amonakin bizi nintzenean, baserrian, guaine baserrian bizinaz, baina amonan etxean, bostetan zen ikuluko lanak iteko ordua, orduan bostetan, belei jaten ematen nien, azpiakate, ez dakize, seitan iristen nintzen sukaldea, eta guaina faldu eta lota jungo ea. Claro, neguan ilundu du. Baina udaran, eta zemat urte zen etxun, orduan? Amonakin bizi nintzenean, 23 urte. 23 urteko neska batek bizitzari eskatzen diona da hori. Atxaldeko 6 afaldu eta ohera. Bai, hor eukitzen genitun gure liskarrak. Baina, txoin pixkat eta 6:30 afaltzen genuen, hor luzatzen genuen, baina 7:08 diario de Patricia ikusi. Hoi da, bai, edo estas mi gente, ezakit, bai, bizien, baina, estilo berdinekoak, hoiek ikusi, eta ohera. Bai, ni betiz, utzi telebista ikusten, ez dakize, baina ja ikusten bazun berandu zela eta ja gelatik hoi utentzea. Claro, geho goizean baitare 6 jaiki behar nun ikuluko lanak iteko eskolara baino lehen. Orduan, edo lanean juna horretik, eta... Bai, orduan esan dezakegu amonai esker ez dezula gau pasarik egin. Ez. Ez da, baina neguan, Bai, neguan egia da, bizitzeko koko pixka kentzez da izula ja iluntzen hasten dela eta kanpa behitu, eta ostras, ze gau itxia, eta orlojoa behitu, eta atxaldeko bostak dira. Eta kero, baitare da, nire ustez, non bizizean. Aleia, kalian bizi bat zea, eta ikustez juzu, argileak, ezak hanmendian ezak ez. Taberna bat da, kasu azpin, edo setan bat inbarralde matzu. Eta jendiak esaten du, ez bani hemen ze ongi bizitzeaten, eta bai, ni oitutan hor bizitzea, baina asko gertatzen zaie, juten diela iritikan herri txiki batea edo baserri batea, eta neguan ez dakitela zein, eta oso luzea da negua. Eta ximeldu iten dira, ez? Bai, eta bueltatzen dira irira, ez? Olako jende asko da, orduan, nahi gustatzen zaite, bizimodu hoi. Osa, zure bizimoduri... Atxaldeko 6 ikuluko lanak egin, afaldu, el diario de Patricia ikusi, eta bera. Ez da plan txarra, Claro, ya ez dago diario de Patricia. Baina, bukatu horretikan, urrengo gonbidatuari, zuk... Gai bat, utzi behar diot. Gai bat, sentsazio bat, edo gomendio bat... Ni hau zer da, sobrea? Sobrean sartuko dugu, bai, sofistikatu gera asko, lehen sistema mejoratu vale. Kuaderno horri batzan, plastiko baten sartua, oan ja sobrea dazka. Hemen dirua dago, Hemen diru asko dago. Hemen naiz irratian. Poligrafo bat edo. Poligrafo, mira, operatu, indezaketzu gaia idatzi, pentsamenduren bat, gomendioa, datorren nahi, ez jarri, korri, ez begiratu atzera. Nahi baldin batzu, bai. Baina gai bat jarri behar diot, ez? Bai, gai bat, edo, bai. Bai. Nahi duzun doinuta neurrian. Eta ez dut esango norden? Ez. Gero. Idatzita gero. Off the record, esango. Bale. Momentuz, idatzi, eta marrazitxoren batekin nahi baldin badiozu ere? Ni idatzen nahi naizela, zuek jarraitu hitz egiten. Ze bestela oso
itxusigiatuko da baita ere, ez? Ezakit. Zer, hitz-egitea edo... Isiltasun, oi, baten bat entzuten bakarrik gai baldin bada, ez? Idatzi lasaita guk komentatuko. Irratiko jendearentzako, bueno, edo komentatuko dugu, ez dela? Nik hau zatik idazten ari da, boligrafo urdin bat aukeratu du. Ez que ezagit nola karra. Eskuin eskuz. Bai, eskuin eskuz. Gauza tingo nuke, Iñaki, ebalok eta txiki bat. Zein dut zaizu gaurko programa? Demoraldiko onena, posiblemente. Ez? Bai, esango nuke baietz. Bueno, a ver, egia esan barra baldin badago, egiari zor, Iker Gurrutxagarekin egin genuen aurrekoa. Bai. Eta... Obera bakarrik junzitekena. Bai. Hau asko zebe, bueno, a ver, Iker, bai, jatorra da, baina, bueno, osea, muin gehiegi ere ezin izan genion atera, ez zun gehiagitzekin. Ez, ixilik gelditu zen. Jo, normala, Ikerrei askotan gertatzen zaio, Bai, ixilik gelditzen dala, eta... Bai, txurin, eta... Claro, oriotarra da, eta ez da upa orio... Txurin baino aupa orio kolorian geldu. Hoi da. Bai, oriotarra da, baina zautzen entrenatzen du. Saskibaloi taldea. Saskibaloian. Igual, hain oriotarra ere ez da izango, Ja. Akaso, eta azkeneko galdera, bai. Honi heldu nahi nione, bai. Flipautasunari buruz hitz egiten dugunean, flipatu inbar da, pixkat, ez? Noizian behin, gauzak egiteko flipatu inbar da. Bai. Inork ez du ezer berririk asmatu, esan ez bazpare, ez flipatu inbar da, izango... Egan ningo dut, eta egazkina sortu, ez? Horrako... Bai. Lehendabizi flipatu inbar da gauzak egiteko, orduan. Flipautasuna beharrezkoa da, baina flipatu bat izatea beste gauza da. Ja, eta linea oso fina da. Eta guk hori neurtzen dugu kotxearen arabera. Zuk, mirari? Zer? Ze kotxea katen? Kotxea daukazu? Bai. Eta ze kotxea, da, pixkat nabar, baremo bat egiteko, Ze kotxea katen? Berlingo bat. Berlingo da, flipautasunaren... Antitesia. Negatiboa, igual, ez? Flipautasuna, bai, zor dezu. Zordet, bai. Bueno, esate espaldin badiazu, alero jadokala edo. Kotxea aleman bada. Berlingoa data. Ez, frantzesa. Bai, boi da. Berlingoa. Berlingoa aldin bada. Berlingoa da, Iñaki. Berlingoa, a ver. Osa, ni motel nabil, bueno, hau da maila. Tremendo. Bitapiku, osongi. Bueno, bukatzeko, era ezina, batez ere, hasierako ze horri helduta. Orduan, flipautasun mailan, ez, Kolorea? Grisa. Berlingo gris bat? Bai. Berlingo gris bat. Nik txuria imaginatu dut, oso neska pala zela. Nik horia. Bai, aupa horio kolorea, bai. Bueno, korreosen lan iteko ondo, baina ez bai, ez dakit, burura etorrizet. Vale, esan dezakogu mirari ez dala bate flipaba. Flipautasuna bai, badokala, ze momentu baten esan zon, bueno, mikroan aurren jarriko naiz, jendean aurren jarriko naiz, eta parren gaute. Bueno, hori erabakitzen. Bai, baina igual lagun batek behartuta, baina denbora pasazulako ni komentzitzen, baina lehenengo aldiz, igobernunian estenatokira, behan neon, erdinegarrez, nera izpai esaten, etxea jo nahi dut. Eta esan zian, guain ezin dezu, eta izorrai. Apetxuga. Oida. Eta gora, eta... Oida. Eta ondo, lehenengo aldia ondo? Bai, oso ongi. 8 urte, aurten, bai. Zenbat? 8. 8 urte? Bai. Bueno... Txakurren urte bat. Txakurren urte bat, eta... Bai, ongi. Bueno, orduan esan dezakegu, mirari ez dala flipatua, flipautasun maila nahiko altua daukala gauzak egiteko, hori ere eskertzeko da, eta besteria, Bueno, bukatzeko paritxo bat, emango dugu, Bueno, ez dakit promozio horik egin nahi duen, edo zerbait daukazun, orain, boloren bat, edo... Bueno, bolo batzuk baitugu, eta Idoia Torregaraita biok, laizterra aurkeztuko dugu, gure laugarren bakarrizketa emanaldia. Eta izenburua, badaukagu, edo... Esan daiteke? Bita piku da? Noiz zeatuko da, publiko noiz ingo da? Egunen batean. Egunen batean. Ez zazu esan, eska. Hype pixka. Mendikan gutxira, ez dakit. Datorren astean? Edo... Agian datorren astean, agian. Edo ez. Behar bada. Igual ez. Bueno, bestela behiratu zareak, eta jazta jasio dezute. Mirari, bueno, ojo, mirariren... zea izena Instagramen eta, nola da?
Mirari piko. Mirari piko, hortxe. Mirari Baina hori piku. da pikoketakoa, nahi zelako, orduan, da. Pikoketa gustatzen zaizkizu, pikuak? Ez zaizki gustatzen, Ez, babitu, guk... Opari hori da, ez? Bai. Hau da gure oparia, pikupak deitzen diogu. Eta... Diru dago, Bai, bueno. Fruta, fruta saskiba da azkenean. Bai. Oixa, fruta saskiba, txikia, baina... Eta pentsate deu, piku batzuk opari ez asko, eta behar bada, 3 zeuden, baina 2 eta piku emango izkizu. Bale. Hola, koskatu da, ez moztu... Eskuarekin moztearen posibilizan. Konfiantza. Hoi da. Bai. Eskerrik asko, eskerrik asko. Bueno, hau izan da dena. Por cierto, guain, idoiarena esan dezuna, zure Wikipedian biak atzea zezatea argazian. Bai. Bi argazki daude. Bakean goazelako. Eta bietan, baina Mirari Martiarena iraola jartzen du hemen, eta argazkian biak atatzen zate, hemen claro, biak horretikan, zein da, egunean beinen askotan da galderaz. Bietako zein da Mirari Martiarena? Pantxoa eta Pello bezala, ezta? Bai. Edo Mikel Urdangarin, eta pertsona berdina da. Vale, karnetean ere bilak atatzen zate? Ez, bakoitza behi dugu. Politxetzango litzake, baten belarria atatzea. Ja. Zure argaziaren onduan. Bai, izan liteke, aukera bat. Horrengoan juten izenean renovatzea, deneian, esango bet. Bueno, beste baten igual idoiari ditu beharko diogu. Mirarita zitzeiteko. Oxe. Ziexaka. Ze polita. Ez dugu, asko aipatu. Ez bea, ez peio reparaz, ez euskal... Igual idoiak hartzen badezue, galdetu kotxean zeri buruz hitz egiten dugun. Hoi da nik uste gai interesgarria. Kotxetan zeri buruz hitz egiten du jendeak. Nik, nire kotxeko elkarrizketak grabatuko balia, Gartzelara. Euskal Herritik alde, egin behar. Bueno, guk alde ingo un bezala, ze ondo, hor lotuta, tak? Bertsolari amatet, baina prosa txarrean. Eskerrik asko Mirari hemen negoteagatik. Zuei. Bazera izan da. Bai, jokuan sartzeagatik, eta jolasten usteagatik. Eskerrik asko zuei, eta nahi duzuen arte. Zoaz pikuekin. Ze polita formula. Bai, ez da? Zoaz pikuekin. Guentxe okurritu zait. Bueno, melitazita neukan. Bai. Zoaz pikuekin. Aproposal da. Nik zoaz pikutara esango nuke. Baina, nahiko mutilfinak, zoaz pikuekin. Bai, hemen daude. Bita pikuekin. Zuretzako danak. I came to get down, so get out your seat and jump